Ea ba, hemen daukagu baliabide bankua. Helbidea gogoraraziko dizuet, bai? 3 bikoitz hobekuntza.aek.org/baliabideak. Zer daukagu hemen? Ea ba, goian baliabide bankua nola erabili, bai? Hor aurkituko dituzue laguntzak, bai? Gauzak azten zaizkitzuenerako, baliabide bankua nola erabili, azaltzen duten laguntzak. Ezkerreko zutabean, eduki guztien nolabaiteko zerrenda edo, eta bilatu, hitz-gakoen bidez, materiala bilatzeko gunea. Bestalde, hainbat bilaketa zehatza egiteko lekua, beste modu batera materialak topatzeko, berrienen zerrendak, ikusienak, eta web loturak, beste orrialdetarako loturak. Erdi-erdian horri nagusia, hor daukazue materiala bera, izenburua, nolabaiteko azalpena, eta izenburuan klikatuta materiala topatuko duzue, eta hemen goian ikusten dana, erdi ikusten dana, grisez, bilatu baliabideak, hori ere materialak topatzeko beste bide bat. Baina hau guztia hobeto ikasteko eta barneratzeko lanean hasi beharko dugu.